Kaixo Mirraina, ikusi duzu purea? Bai, baina purea jan duzu? Joder, eta haragia baita? Estaz etxuna? Oso ondo, una makina. Primera naizea, oso ondo, Mirraina. Bale, gero nijo. Agur, Mirraina. Alaia Mujika naiz, Beasaingo emakume bat naiz. Nun dago zuretzat plazerra eta minaren arteko muga? Muga asko aldatzen du egunaren arabera, pertsonaren arabera, ez? Esan daikegu denok edo ia denok sentitu dugula noiz behin min txiki bat gustokoa duguna. Naia, askotan bezala pentsatzea ahalko dut. Ez, ikusten duzunean zer gustatzen zaizula edo atentzioa ematen dizula, ez, pentsatzea niko egin aldaiket. Zer da niretzat? Piercingak, tatuaiak, mundu guztia, azkenean tatuaiak eta piercingak egiten ditugu dekoratzeko, gure gorputza dekoratzeko. Gure bizitzako oroimenak gure gorputzean grabatzeko. Gero, mundu hau niretzat bizitzeko erabat da. Piercingak ere die dekoratzeko, baina adibidez suspensioa eta piercingak zer ikusi handia dauka eta suspensioak ez die dekoratzeko, sino egoera mental bat lortzeko. Azkenen niretzat gorputza da tresna bat. Niretzat hori da, gorputza da tresna bat lortzeko nahi dudana.